Kaixo? Kaixo. Jose Mari Agresarobe, hemen gaur bildu zate labeko jubilatu eta pensionistak. Bai. Andoñen bildu zate gaur, eta bilera izan dezue, eta ze gai aztertu dituzuen. Beno, gauza da guk egiten dugula hilean behin, beti daukagu herrialdeko bilera. Eta orduan, gaur tokatu zaigu Andoainen, eta beste hilabetean tokatu zaigu beste herri batean, eta horrela. Orduan, hor ditugu hainbat aldarrikapen, eta horien artean, gabiltza, pixka bat hori aztertzen eta ikusten, eta lehenengo gauza izango litzateke, hemen lan egin dugunak eta hemen bizi garenok, pentsioak baita ere hemen dikan izatea, hemen osatzea. Momentuz, Espainiatik handaukagu, Estadutik, eta orduan, gu nahi duguna da, hemen kotizatu eta hemen gure artean erabaki baita ere. Gero beste puntu bat izaten da, zerbitzu sozialak. Zerbitzu sozialak izatea unibertsalak, publikoak eta doainak, por supuesto. Orduan, kopako guztiaren aurka gaude, bi arrazoigatik behintzat bat unibertsala delako eta beharrik handiena dutenak ere horiek zerbitzuak berdin behar dituztelako. Eta bigarren arrazoia da, lehen ere hori ordaindu dugulako. Lehenengo mailan edo planteatzen duguna da, pobretzaren ate horren marka edo horrela ondo markatzea, badaukago jubilazioak goiko listoia argi dago, hori dago brutotan igual 2005 inguru horretan, poltsikurako izan litezkela 2015 horrela, baina gu nahi duguna da beheko listoia markatzea. Eta hor dago, ez dakit, 300 pikotikan daude, pentsioak. Eta gaur egunean zer egin behar dezun, 300, 400, 500, 600, eta guk eskatzen dugu 1000 euro izatea beheko listoi hori, eta hori ondo markatzea, bestela ez dugu beti da karitatezko asuntua, edo kataplasma jartzea, edo ez dakit, hor ez dago. Hori ondo markatu, eta hori soluzionatzeko batez ere ezkertiarrak izanik, hori banaketa hor egin beharra dagoela. Nahiko puteatuta balima daude guztiak, batez ere emakumeak, alargun emakumeak, asko eta asko ez dute lanik egin, ez dute kotizatu. Orduan, senarra hitzen balima zaio, 152rekin gelditzen da. Eta batez ere kontuan eduki behar dugu, beti-betiko Andreak lan pilo bat egin dutela bere bizitza osoan eta horrendikan ari direla, ez dutela kotizaziorik izan, bere lanean kotizaturik gabe, eta da miseria gorria.